Ederra, txakur intrago bat emoteko, ez? Ederra, Belen? Ederra benetan, paraje zoragarria. Guk hartu ditugun bideak ez dira oso arrasak eta batxutan bakoitzen errealitate edo lurraldeen araberan ba, oso isolatuak bizitzen gera, baserritarrak naiz eta ba, duizbeinka ba, ailegatu behar gara hirietara ba, gure produktua saltzeko, ez? Gure bizitza oso isolatua da eta bueno, azkenean guk banatu, bueno, elkartu gara kooperatiba batean hausnartzeko bide berriak, elikadura zuberetasuna, eta, bueno, eta ere lortu dugu guztion artean ba, komerzializatzeko ba, talde bat osotzea, eta bueno, ba, horretan gaudez. Guk ere, ba, gure ekarpena eman nahi dugu Euskal Herriari ez, eta hori da, ba, gure lan erarekin ekologikoan ba, hori ekarri nahi diogu ere herrira gure zatitxo hori, ez? Eta burujabetasun hori ere lortu nahi dugu ba, gure elikagaien bidez eta gure kasuan ba, ardoekin. Nire kasuan alaba eta bere bikotea atxilotzetik etxerateko elkartea aurkitzea izan da bueno, ba, oso importantea, oso importantea. Momentu horretan daukasun min horretan topatzen duzu babesa eta topatzen dituzu gauza asko. Norabidea, zer egin, nola egin. Senide izatea ez da norberak aukeratzen duen gauza bat. De repente, zure inguruan gertatu denarekin, ba, tokatzen zaizu, pasatu zara senide izatea. Arlo askotako laguntza. Eta hori zera, etxera, sare hori. Senide eta presoen senide eta lagunen arteko sare hori. Zeuk ere esan duzu Iker, zueke baserritar moduan, modu pertsonalean edo bakartian lan egitea esen bidezko izango, gaur egun gutxiago, eta zelan elkartu zareten, kooperatiba moduan, sare hori sortu duzue, bueno, ba, hau ere da antzeko gauza bat. Familia bakoitzak edo norbanako bakoitza bere bidetik ibili beharrean, ba, taldeak daukan indarrarekin, eta taldeak ematen duen babesarekin, eta, bueno, zuen produktuak komerzializatzen diren moduan, ba, guk ere gure bidea talde horretatik egiten dugu. Eta begira, ba, zueke zeuen kooperatiban eta zeuen sarean, eta gu geure elkartean, eta tokatu zaigu orain, urrengo pausa bat eman alizatzen da. Guk zuen elkartasuna jaso dugu, gure behar zenei erantzuna izateko eta, bueno, ba ez dakit zuek gurea, baina bai, azken baten guretzat zuen elkartasun hori bada elkartetik kanpo datozen elkartasunak eta babesak eta ba, ez duzu imaginatzen dik, hori zer estimatzen den mundu honetan eta gai honetan. Ba, hori da, azkenean ba, herria osatzen badugu edo garatzen badugu herri justuago bat, ba, ere hori da gure aportazioa, ba, gero mundu libreago edo mundu justuago ere egiteko, ez? Eta guk horretan gaude, horretan apostatu dugu, gure bizimodua ba, lurrekin binkulatuta, eta baina astu gabe
ekologia eta justizia eskuz doala, ez. Iker, ba, postenaz, pilo bat, zu gaur ezagutzeaz, zuen proiektuaz jakitu negoteaz, eta ia, elkarrekin egin behar dugun kontu hau, ia ondo irtetzen den, eta, bueno, bitartean, urrun gaudenen gati. Topa.